Eskerrik asko, berak zena moduan Akebai herri plataformiari buruz ingo dugu berba, eta audio txiki batekin hasiko gara, zelerengo testu ingurua pentsatzeu garrantzitsua dela saltzia, eta hemen tokiko kerixa eta entzun dugu, guk tokiko tasunari buruz ingo, guk Eibarri buruz ingo berba. Irakurringo dugu. Kitzapen gaitasun ondisa daka hori bertara, kortara behotxoko. Uste dut, importantia dela kokatzia, nahi genduna hoz diferentetan entzutia, gure historia, Eibar zer dan, eta nolakoa garen, ezagutaraztia. Irakurringo dut, Eibar, bere orografiatik hasita herri zaila da, zuloan eta aldapa zinguratuta dago, baina hala ere, beti lortu du burua beste askoren gainetik ateratzia. Lehenengo armak, gero bizikletak, ondoren josteko makinak, orain merkataritza, zerbitzuak, turismoa, teknologia, futbola. Hain herri txikian eta zulo honetan. Eta euskera zer? Ez dugu bururik aterako? Bai horixe. Zaila da eta horrek motibatu egin behar gaitu. Horra erronka. Eibar euskaldunagoa denontzat. Eibarko herriaren identitatean irudimena, indarra, kemena, modernotasuna, dotorezia eta aurrera egiteko arrotasuna daude. Ez arrokeria, arrotasuna. Hor beste erronka bat. Euskara ere gure herriaren nortasun marken artean sartzea. Horri ere helduko diogu eta lortuko dugu. Eibarrera kanpoti datorrena ere eibartar sentitzen da denbora gutxira. Arro sentitzen da eibartarra dela esateaz. Euskara identitate horren parte izatea nahi dugu. Gizaldiz gizaldi izan den moduan. Periferiatik erdigunera etorri behar gara. Hau da gure hasierarako historia, hori nahi genuen adierazi. Bai, eta hori, beste barik hasieratik pixka eta saldu ingo dugula pixka nondik gatozen. Eibarrerako pixka neurrira indako trajea denez, Eibarri buruz datu batzuk emango duguz, pentsatzen dugulako, igual beste leku batzutan ez dalako oso esarrolan berez isa Euskara Alkartia eta udala egitura berien egotia, baina gure herrixan, aurrekarixak ezagutu inbiadia, jakiteko zaitxik ordura arte ez dan pasau. Eibar legez 1356an eratu zan, baina lehen hautikan be basauan, herri txikisa zan jaiotzez, baina egisa da, 17-18 mendetik aurrera, industrializazioak pixuna bari sartu zabala gure herrixan. Eta umeriko paruena 19. mendian torri zan. Orduan armagintzaz bizi zan isa herri guztisa, armakin zer ikusi zazaken jardunetan, populazioa igotzen hasi zan, da 1750an 1500 lagun zeuazen Eibarren, eta handik mende bat geru hau, ero 1880an bueltan, 5.000 bada 500etik gora ziran. Orduan etorritxako jendia inguruko herrizetatik zetorren, Bizkaia, Gipuzkoako herrizetatik zetorren. Orduan, esan genke ordura arte, 19. mendea amaierara arte eta 20. mendea hasierara arte, herri euskalduna zala Eibar. Euskeria erabiltzen zen edozein gairi buruz tratatzeko. Asko jakingo duzuen modu, tradizio sozialistia dakan herrixa da, eta esan arrarua Eibarren, ateismo, komunismo, ero iraultza sozialaz be euskeraz jardutia jendia. Bigarren iraultza bat be etorri zan, batez be gerra ostian, gerra gara izan Eibarrera bat zuntxituta gelditzu zan, herri sozialistia zan, armak eitzen zian, herrixa bombardea eta errein zan, eta ezaguan etxerik, praktikamente ez bertakuen dako bez, baina jarduni bezauan, biharri bezauan, arma gintza tailer guzti horiek zuntxituta zeuden, eta arma beharrik be ezauan. Horren, egokitzapen gaitzasun handixa eukidogula esaten dugu beti Eibarren, eta eskopetetako tubo horiek bilakatu ziren bizikletak eitzeko kuadruak, josteko makinak, autoendako piezak, eta lakoak. Horren, lantegi mordua juntzian eratzen, eta kanpotik, kasu hontan, estatutik jende pila bat etortzen hasi zen. Gerra amaitxutakuan 13.000 biztan inguru zegoazen Eibarren, ordura arte esan dugu praktikamente euskaldun osuak danak, eta ordutik aurrera populazioa laukoiztu intzan. 40.000 pertsona inguru bizizatera heldu ginen Eibarrera, horre danak ezekizen euskeraz, ezeken beharrik euskeraz jarduteko, eta nahi izan eskero be,
kontuan izan bio, garai hartan euskararen ere erabilpena debekatuta zegoela, eta euskara ikasteko be, pizkat klandestinidadian ero beste modu baten egin beharko luketela. Orduan, atzerakada itzela bizi izan zaban euskerak sasoi horretan. Egia da 60ko hamarkadan bueltan, bat kultur mugimendu euskaltzaleri esker, Barrate Kultur Elkartia, Ero Klub Deportibo Eibar, Eibarko ikastolia, pixkat alako galgaero muga bat ipini jakola galera horri, eta gero euskaltegi gixen eraginez eta ikastolan lanari esker, alfabetatizazioa be etorri zala, eta 80ko hamarkadaren amaieran ero gauza pixkat egonkortzen hasi ziala. Baina, gaur etorri gara pixka berbaitzera udala eta euskara elkartia gixen bat egin bixen arteko harremanaz eta egituraz, eta puntu horretara llegauta ezinbestian aitzatu bia dugu Fernando Muñoz Guren. Fernando Muñoz Guren izan zen Ibarko udaleko lehenengo euskara teknikarixa, 1988ko irailean hasi zen biharrian horretan. Ardura handia eduki izan dau beti sare sozial kasu horretan gara hortan fizikuak, ez bestelakuak, eta bera be izan zen eta Kitxu Euskara Elkarteko sortzaileetako bat 1982an, eta zuzendari lanak egin izan zitsun hil arte. Hemen gaudela gaur, aitortu miarretzau Fernandori bebai, bera izan zala Durangon 1986ko ekainan 15an eta Euskara Elkarten Federazioan topagunia eratu zanean, sortzaileetako bat beste batzukin batera. Fernandori tokau jakona bizitzia esan izan oso goxua, seguruenik urterik latzena, gogorrenak eta mingotzenak tokau jako zen bizitzia, euskara teknikari moduan. Euskararen politizazioa handiza esan sasoi hontan, kontuan eukibia dugu Eibarren 1985-etik 2011 bitartean PSOE eduki dugula agintian, tradizio sozialista hori jarraitzu dago eta jarraitzen dago, baina orduan PPk ere ordezkaritza ere basakan, ezker abertzalia hauteskundetara aurkezteko aukerarik esakan sasoi horretan, 2001an PPk emendakina ipini zaban Euskara Elkartiari diru laguntzak entzeko, harremanak ziren, hotzak, tirantiak, mingotzak, garratzak, eta nahi beste adjetibo ipini aldetza osor, eta oso zaila zen edozein jarduera elkarrekin aurrera erbatia. Dan hasian trabak, oztopuak, elkarra ezagutza oso txikisa zen, urruntasuna ondisa zen, zaila izan zen, eta hori izan zen, maila handi baten, 2004an Ferrandok euskara teknikari lanpostu hori lagatzeko arrazoi nagusinetarikoa. Zorion baten, 2011an inflexio punto bat etorri zen, PP ordezkaritza galdu zaban, Ibarko udalian, etak zueten aldarrikatu zaban, ezker abertzalia berriz ere hauteskundetara aurkezteko aukeria eukizaban, eta nola betxe esatierren, egoera soziopolitiko apur bat lehundu ero egin zan, baina aurposo hori ez da, lehendik zauan deskonfiantza hori horregoten jarraitzen zaban, eta egisa da gaur egun Euskara teknikari lanak itzen dituan Junkal Txurrukak berak zein Euskara Elkartiak ere alegin handizak inzitzuela bide bat, aman komuneko bide bat topatzen, baina ez genduala topa hau, eroak ebairen aitzak isaz plan estrategikoa hori eratzen hasi ginen erarte. Eta, oina salduko badau ere akebai zerdan eta plan estrategiko hori zela eratu zen, aitortu behar dugu, akebairekin batera eman duen pauso kualitatiboak ez dakala atzera bueltarik. Lortu dugun konfiantza maila, elkarrezagutza maila horrek ez dakala atzera bueltarik. Eta oina pizkata salduko akebai zerdan. Zergatik, zertarako eta nola sortu garen, ezta? Inarak esan duen moduan, 1988an euskara zerbitzua sortu zen Eibarren, beste herri askotan ere antzera, eta 92an euskara elkartia, eta Kitxu Euskara Elkartia. Naiz da konfiantzazko harremanik ez egon, euren artean, egisa da, egitasmo asko atera zituztela aurrera, euskararen normaltasunera begira, ez da? Baina konfiantza girori gabe. Gero etorri ziren Eusko Jaurlaritzak eta foru aldundiak elkarrekin martxan jarri zituzten plan horiek, ez da? EBPN, Ibarko udalak beti izan du bat plan horiekin, eta plan horietako helburu eta ekintzetan oinarrituta,
euskera zerbitzuak, Eibarko euskera zerbitzuak bere plan estrategikoak eratzen zituen, 4 urteko planak izaten ziren. Lan mai batzuk ere eratu ziren, enpresak, familia, ikastetxen maila, euskaltegien maila, baina ez zegoen dinamismo handirik, giro hori oraindik hor zegoen. Benetan funtzionatu zuten bakarrak izan ziren ikastetxen maila eta euskaltegiena, gaur egun ere irauten dute. Bueno, kontua da hor amia bat egin zala, hainbat eragilerekin, euskara zerbitzuak bultzatuta, eta hor ondorio batzuk atera ziren. Euskaltzaleak desanimatuta zeuden, Eibarren, inguruan pentsatzen dut baietz, ilusio falta zegoen, ikusten zen egitasmoak eta martxan jartzen ziela, baliabideak ere egon bazeudela, baina dana oso azalekoa zala, eta ez zegoela giro egokirik. Orduan eskaera batzuk egin zitzaizkion udalari, hori izan zen 2014an. Eskatzen zen plan estrategiko bat egitea, baina arnaz luzeagokoa, ez 4 urteko planak. Orduan erabaki zen 10 urtekoa izan zitekela. Eta kanpoko enpresa bat kontratatzeko eskatu zitzaion udalari, eta herritarren partaidetza aintzat hartuko zuena, plan hori egiteko orduan. Eta horrekin batera, beste eskari batzuk egin ziren, baliabideak. Alde batetik giza baliabideak eskatu ziren, persona bat jartzea proiektori aurrera eramateko aterako ziren egitasmoiek koordinatzeko, pertsona bat jartzea horretarako, eta aurrekontu bat. Urtero aurrekontu bat eukitzia plan hori garatzeko eta egitasmoiek martxan jartzeko. Udalak lehenengo momentutik baiet esan zuen, prezegoela horretarako, eta baliabidea jarri zituen. Emun enpresa kontratatu zen, pertsona bat jarri zen horretarako, eta aurrekontu bat ere bai, orduan. Emun hasi zen, plan estrategiko hori diseinatzen, eta horretarako partaidetza saioak antolatu zituen, herritarren artean, 40-45 lagun aritu ziren horretan, eta hortik jasotako ekarpenak, euskara batzorde aholkularitik ere jaso zien ekarpenak, euskara teknikariak emandako informazioarekin, horrekin danarekin, emunek diseinatu zaban Eibarko hiria euskararen plan estrategikoa, 10 urteko plana, 2016tik 25 bitartean iraungo zuena. Eta 2016ko irailean onarpen eman zitzaion udalbatzak aho batez onartu zuen plan hori, eta orduan urrengo pausua zan hori martxan jartzia. Eta horre ere ikusi zan, oraindik laguntza gehiago beharko zala. Eta berriro ere emun kontratatu zan pauso hori emateko, plan hori martxan jartzeko. Hor, partaidetza mailetan aritu ziren kideek, euskararen foroa, deitu zitzaion handik aurrera, hori osatu zuten. Eta helburua zan foro hori indartzea, jende gehiago ekartzea horretara, eta plan estrategiko hori garatzeko, egitura eta araudia sortzia. Eta horrekin batera, batzorde tekniko bat eratzia. Orduan, beste partaidetza saio batzuk egin ziren, 2 saio izan ziren, eta horria gauza batzuk zehaztu ziren. Egitura finko bat ikusi genuen, eta hori adostu egin zen. Alde batetik egongo zen euskararen foroa, hor ikusten duzue zirkulu erdi horretan, ez da, hori izango zen batzarra, erabakigunea, lan mailak egongo ziren, arlokako lan mailak, eta batzorde teknikoa. Eta batzorde tekniko horrek, besteak irekiak ziren bezala, batzorde tekniko horrek osaera finko bat zuen. Behintzat, partaidetako 5 finkoak izango ziren. Udaleko euskara teknikaria, euskara elkarteko normalizatzailea, euskara batzordeko zinegotzi bat, euskaltegietako kidea eta koordinatzailea. 5 horiek egon behar zuten batzorde tekniko horretan. Horrez gain beste 3, 4 edo 5 kide ere izan zitezken lan mailetako ordezkariak edo besterik gabe euskararen foroko kideak. Horien nahiko irekiak ziren. Hori ja adostu egin zen. Araudi bat ere sortu zen, adostu zen, zela funtzionatu jakiteko zen maiztasunekin bilduko zen talde bakoitza, ekipoa zezeregin, batzorde teknikoak zezeregin eukiko zuen, eta inbat gauza. Orduan, bigarren saio horretan, behin-behineko batzorde teknikoa eratu zen, oraindik etzan finkoa. 6 lagunek osatu zuten talde hori, eta eginkizu batzu jarri zitzaizkien. Diskurso nagusia sortzea, proiektuaren marka, eslogana, izena sortzea, gero foroari aurkeztu, euskararen foroari, eta horren oniritziarekin gizarteratu eta martxan jarri. Eta hola bi hemen gaude, baina 6 lagun elkartu ginen, eginkizun hori betetzeko asmoz. 6 lagun eta bakoitza bere motxila zeraman. Pentsatu ez geundela ohituta elkarrekin lan egiten, lehen aipatu ditugun giro horiek eta oraindik hor zeuden,
hain iluna ez pasan ere oraindik gris kolorekoa izan dana, ezta? Eta hor esan beharra da, kanpoko laguntza profesionala eskatu genuela. Eta estitxu garai izan genuen komunikazioan aditua, unibertsitateko irakaslea gurekin, eta oin atzera behiratuta esan behar dugu hori izan zela hor asmatu gendula benetan 100%. Ez bakarrik eman zigun laguntzagatik. Nik uste elementu ezinbesteko izan zela kanpoko pertsona horiek hartzea. Berak lortu bai zuen konfiantza giro bat sortzea. Iritsi ginen 6 ni izatetik gu bat izatera. Eta nik uste hori egin batean kanpoko objetibotasun horrek eman ziula. Orduan iritsi ginen elkarrekin lan eitera, elkarri entzuten ikasi genuen, ez entzuten bakarrik, bestek esaten zuten aintzat hartzen, berdin zan ze aldetatik zetorren. Sintonia berean jarri ginen, ilusio bera konpartitzen genuen, zintzotasunez jokatzen genuen, eta elkar babesten eta zaintzen ere ikasi genuen, ordurarte ez bezala. Ikusi genuen denon elkarpena ziela baliagarriak, eta gu ginela, eta jarraitzen dugu gu izaten, izen horrekin ezagutzen dugu elkar, naturaltasunez. Talde badakau gu deitzen dana. Bai, hori da, bai. Eta, garbi geneukan guk emaitza ezberdinak lortzeko gauza diferenteak egin beharko genitu ezkela, hori hola da. Orduan hori beti buruan euki izan dugu, eta erronka beti Eibar Euskaldunagoa. Orduan gu, hasi ginen marka eta diskurso berri hori prestatzen estitxurekin batera, ezta? Beti garbi eukitza plan estrategikoaren bizioa zein zan, ezta? Eta zein dan. Eibarko ume eta gazteen eremua euskararen arnasgune izateko eragileak aktibatzea eta saretzea. Hori da bizioa eta hori beti buruan izan da. Baina kontua zan nola egin hori, erraz esaten da, baina ze bide jarraituko genuen, hori izan estitxurekin landu genuena, ezta? Eta ikusi genuen ordura artere lan asko egin da zegoela, euskaltzale askok lan asko egin du, herri guztietan bezala, euskalgintzak ere bai, eta horri errekonozimentu bat eman nahi genion. Ezta ikusten genuen hor balio asko ziela benetan eusteko modukoak, esperientzia, aktibotasuna, kemena, aurrera itxeko gogo hori nahiz da dana kontra euki, orduan horri eutsi behar zitzaiola. Baina igual irudia edo marka aldetik ikusten genuen hor berritu beharra, ezta? Eta, egin genuen nolako hausnarketa zintzo bat, aitortuta, inori ezarkendu gabe eta inor mindu nahi gabe, baina ikusten genuen euskalgintzak zeukan irudia zala serio, aspergarri, orduan gure marka berrian nahi genuen, egitasmo ilusionantea, positiboa, informala, hori zan guk ezarri nahi genduna. Itxia, diversitate gutxikoa, politikoki lerrokatua izan beharrean, irekia parte hartzailea anitza, hori ez dien gure balioak edo guk ezarri nahi genituenak. Betiko porrot, sensazioiek alde batera utzi, beti eragin gutxikoa da gure egitasmoa, oso txikia gara, hori utzi alde batera, eta egitasmo irabazleak izango ziela gureak, emaitzak lortuko zituztenak, ambiziosoak. Marka zarra zan baita gure ustez, euskalgintza eta euskal eremoa askotan lotu izan dela elite kultural batekin, ez da edo zein ezin da horreon, jende aditua, kultua, eta beste danak aparte, beldurtuta arrimatzeko gori gabe, ez da? Baina gu nahi genuena zan horren kontrakoa, egitasmo parte hartzailea, irekia, anitza, herritarra, edo zein ekarpenak onartuko zituena, hori zen. Eta, diskurtsoa hori izan, gure balioak ere bai, eta ikusi genuen izen bat behar genuela. Izen bat, gogoratzeko erreza zana, gure asmoen berri emango lukeena, ilusionantea, positiboa, bateratzailea, ausarta, erronka puntu bazuena, berritzailea, apurtzailea, eta Eibarrenak bai, besterik ezin zan izan, eta hori izan zan. Eta horrek ekarri zuen, bere erronka eta bere zera. Horrekin batera, gure egitura, finkatu genuen egitura horri utzi behar geniola ikusi genuen, baina, pixka bat aldatuta, gure balioetara egokitu eta izenera egokitu eta nomenklatura aldatu genuen. Hori ere izan zan estitxuren aholkua, batzorde tekniko eta holako hitzabari, ekipoa, eta gu biok ekipoko kide gara, gu hori, ekipoa, euskararen foroa izan beharrean, akekideen batzarra, akebai batzarra, lan maiak izan beharrean, lana maiak geratu ziren, holako aldaketa batzuk egin genituen, eta gero geratzen zen hori, foroari oindi foroa zan da hori aurkeztea, eta ia ze iruditzen zitzaien, ez da, jasotzea.
Hori da, idoiak esan daban moduan, marka diskursu eratu genduan, baina oindiokan faltazan hori lehen aurretik, aurreko nomenklatura horretan foro deitzen jakon horri gure buruan ja akekiden batzarra izango zana, hori aurkeztia, eta gero ake bai batzarra bera eratzia, ze ordura arte eratu barik zauan, eta hori gizarteratzia. Orduan, martxuan azalduin jakon ordura arte forua osatzen zuten hoiei zein izango zen izena, marka, diskursua onartu zen, baina gelditzen zen hori herrixan ere gizarteratzia, herritarrei azaltzia. Eta orduan pentsa genduan hortarako biagendu alako impacto emozional potente bat, ezeozar behintzat buruan lagakos eskuna, beste zeo zer eitxera gindua zela, idoiak aipatu dituen balore guzti horiek batzen zituena. Horan okurri du jakun martxoa maieran Guinness rekord bat eitxia, eta ekainan 25an lortu ingenduan. Hor zeikote hori lehen idoiak aitzatu daban gu hori 6 niz osatutako gu lantalde txori aritu ginen, gu bihurtu ginen, oso gu bihurtu ginen, alkarrekin bizi ginen hiru hilabetez, alako tsunami moduko bat izan zen. Gisa da Guinnessa, pentsatzen dugu Guinness bat lortuta ez dugu benetan ezertan eragiten, baina bai lortu genduana izan zen saretzia. Auzotar ezberdinak, pertsona ezberdinak, ekintza ilusionante baten gainean, lanian, ipintzia. Lortu genduan jendia aktibatzia. Bakoitza batzuk kartela pega, beste batzuk, baina jendia aktibatzia. Ireki zazan, edozeinek parte hartzeko moduko ekintza bazan, irudisa eraldatu itzen zan, kamisetak eta aldatzen genituen eta irudisa eraldatu itzen zan, berdin zan 16 urte, 50 urte, berak aipatu dituen adintarte guzti horietako jendia sartu alzan, sarrauak bebai, alzian sartu. Berdin zan euskeraz jakitia, euskaraz ulertzia, euskaraztutik bez ulertzia, zentzu horretan oso ireki zazan eta basan modu bat, ordura arte, igual gu zendidu ez dian batzuei esateko, zuek ere gu izan alzerate, eta nabil berbetan, agian ulertzeko ero hitz egiteko gai ez dienak, erronka puntua zakan, bartarrok nahiko erronka salia gara. Eta, koezinorako ere baliogarrixa izan zen. Markia kutsua lagazaban, lortu genduan impacto emozional hori herritarren artean ezartzia, baina faltazan hori ekainan izan zen, eta, subidoi guzti hori pasau, eta irailean tokatzen jakuna zen, pixkate, akebai batzar hori eratzia. Orduan argi gekaun, ez ginela ibiliko beti alako tsunami erolatuetan, hori izan oso desgastantia, ez da bizak, eta normalian gure itxasuak eukitze dituen tamainoko olatuetan ibiliko ginela. Eta orduan argi gekaun ez ginela izango be, alako trainera bat danok arraunian, ritmo berian eta modu berian egingo genduanak, baina guk surferlarixen irudisa erabilitza, pentsau genduan sekulako tabla bat dekaulat, egitura hori zana, lehen aitzatu dugun egitura hori zana, eta alkarrekin urtengo ginela nahi beste surfeatzera. Hor, hau aitzatuko du, nahi beste surfeatzera. Hor, aipatu inbia dugu ekipuak, lehen idoiak azaldu daban, atzera indot, egitura honetan, ekipua agertzen da, ez? Nola baitz muina eta pertsona finko batzu gauz. Egisa da, egitura horretan ekipuaren funtzinuak ezinbestekoa diala. Ez bakarrik gestio aldetik diru kontuak zaintzen dira zelako, baizik eta bestelako alor batzuetaz ere arduratzen dalako ekipua. Hala nola formazioa, komunikazioa, zenbait egitasmo aurrera eruateko aurretik saretuta eta egituratuta gauden ez euskaraldixa guretzat komila artean erresamarra izan zen
guk bagaika ulako egitura hori montauta, bai auzoka pertsona bat liberauta, guk egitura horrek asko errestu zeskun alako eriketa bat aurrera eruati adibidez. Lan maietatik datozen ideiak aztertu eta ekintza plan horretan sartu ero diru aldetik zenbat egokitu alzaion erabaki, ero ez. Eta lan maietara ideiak bialdu be bai, pixkat bada muina. Horrekin zer esan nahi dugu, bai ekipuan, bai behin irailean hori eratu zanean, eta bai jendian mai horietan izena emoten hasi zanean, gu pentsa duan ja pres geudela edozein olatutan aritzeko. Oin ikusiko dugun moduan, lehen hausnarketa eta gogoeta itxatu dugu, hausnarketa eta gogoeta etengabekoa izan bia da. Esan bidala pentsatzen dugu malgutasuna eta egokitzapeneko gaitasuna etengabekoa ez bada, zingara egon zaina behar noiz tokatzen jakun gogoeta hori egitea, ero batzutan asmatuko du, beste batzutan ez dugu itxatu, baina ausardia ere bada gure beste baloretako bat. Agian ez dugu asmatuko, baina betiko egiten, betiko emaitza dakauz. Orduan, batzutan aldatu egin beharra. Nun gaude eta nora goaz, nun gauden eta nora goazen esan behar dugu, ez da? Pentsatzen genuen gure kide batek egindako audio bat jartzea, hausnarketa bat, eman nugo jogana da, baina ez dakau denborarik, baina nik laburtu ingo dizuet. Eta berak esaten zuen, egotea bera ere ez dela gutxi askotan. Egoteak ez dago esan nahi egonean egotea, edo ez beti behintzat, ez da? Eta egoteko askotan jende askok lan asko inber da bela. Gu garbi dakauna da, oain momentuan ez gaudela olatu eder baten gaineko bitxetan, ez du gezurrik esango, hori hola da, baina egon gara, eta badakigu zer dan hori, 3 urte, 3 urte ez, 2 urte eta hilabete batzu daramatzago honetan, egin ditugu gure diagnosia, gure gogoetak, ikasi dugu tartean, badakigu egitura polit zoragarri bat egon leikela, baina zurruna izan daitekena, eta egokitu behar dela, badakigu gure itxasoan olatu ezberdina daudela, eta ikasiko dugu egokitzen, eta horretan ari gara, orduan, egiturak lehen esan dut hemen, batzutan zurruntasuna ematen dutela, baina egiturak behar izaten diela, jakin behar duguna da egokitzen, ez da, orduan horretan ari gara, baina oso garbi dakago eustea dela kontua, eta honek ez dakala atzera bueltarik, garbi dakago prozesu honetan irabazi egin dugula, pentsalen, Ainara kontau ditun gara ilun nahiek nun geratu dien, ez da, ez gara bueltauko horretara, guk oso garbi dakago, 2016ra ere ez gara bueltauko, egongo dia tamaino ezberdinetako latuak, batzutan barealditxoak ere egongo dia, baina eutsi ingo diogula eta aurrera ingo dugula, eta hori da gure orain egoera. Eskerrik asko.